Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur hidrokarburo saturatuei buruzko ariketa bat egingo dugu. Orain, hidrokarburo hauek izendatu behar ditugu. Gero egingo dugu molekula batzuk ikusiko ditugu eta izendatuko dugu letraz. Bale, lehenengoa. Daukagu. Lehenengo adarrak. Daukagu bigarren eta hirugarren karbonoan bi metil dauzkagula. Adarra berdina denean, ez da ipintzen metil-metil, ipintzen da dimetil, hiru badira, trimetil eta horrela guztia. Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza da, kade nagusia idaztea. Kasu honetan daukagu heptanoa, orduan dakigu, daukagula 7 karbono. 2, 3. Eta orain, adarrak idatzi behar ditugu. Bigarren karbonoan eta hirugarren karbonoan metil bat ipini behar dugu. Eta orain, karbonoaren lau loturak bete behar ditugu hidrogenoarekin. Hemen 3 daude, hemen 3, hemen bakarrik bat, ze daukagu bat, 2 eta 3 lotura ja, hemen bat berriro, 3, 2, 2, eta azkenik 3. Eta hau izango da molekula. Orain, horrengoa, hau dakagu 3 badar. 5 laugarren karbonoan, 2. karbonoan eta 2. karbonoan. Lehenengo, kate nagusia. Heptanoa da. Orduan, berriro, 7 karbono imazten ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eta orain, adarrak ipintzen ditugu. Ikusten duzuenez, lehenengo etildoa, zeren eta aurrizko hau ez da kontatzen jakiteko non zein dagoen lehenengo. Hau da E eta hau da hemen. Orduan, E hemenen aurrean doenez, ipintzen da beti lehenengo etil. Orduan, 2. karbonoan metil bat. Orduan, 2. karbonoan ipintzen dugu metil bat. Eta 4. eta 5. karbonoetan etil bat. Orduan, 1, 2, 3, 4 karbono etil bat. Eta 5. beste bat. Orain ikusi behar dugu kate nagusia, oraindik heptano bat dela. Orduan, zenbatzen dugu, jakiteko ondo badagoen ala ez, orduan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hau ez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kate luzeena, 7 karbono ditu, orduan kate nagusia heptanoa da oraindik. Eta orain hidrogenoak ipintzen ditugu. Berriro, berdina, lehenengo kate nagusia, hexanoa dela, orduan 6 karbono. 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Eta adarrak, 4. eta 3. 4. karbonoan etil bat, 1, 2, 3, 4. Eta 3. karbonoan metil bat. Hemen, metil bat. Eta orain, hidrogenoak ipintzen ditugu. Eta azkena, ziklo bat daukagu, hau ziklopentanoa da. Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza da, zikloa idatzi. Horrela. Eta orain, adarrak ipini behar ditugu. Ziklo batean, non ipini behar ditugu adarrak jakiteko zein den lehenengoa eta zein den hirugarrena? Ba, oso erraza. Lehenengoa, gure dugun lekuan ipini aldugu. Orduan, adibidez, hemen ipiniko dut betila. But denez, lo karbono ditu. Orduan, 1, 2, 3, eta 4. Eta orain, hirugarrena zein den jakiteko, egin aldugu zenbatu anantza ala arantza. Baina, berdin denez, hemen ipiniko dut 1, 2 eta 3. karbonoa. Orduan, hemen metil bat ipiniko dut. Eta orain, hidrogenoak ipintzen ditugu. Hemen 3 lotura dauzkagu, orduan, hidrogeno bat. Hemen 2, hemen 1, hemen 2, eta listo, hori izango da molekula guztia. Orain molekula hauek izendatuko ditugu. Lehenengo, zein den kate nagusia ikusi behar dugu, orduan, zenbatzen ditugu karbonoak.
Hemen, 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono dira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ala, 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Hau luzena denez, hori izango da gure kate nagusia, orduan, hau izango da. Vale. Orain, adarrak ipini behar ditugu. Zenbatu behar ditugu, beti, zenbatzeko non hasi behar garen ikusi behar dugu zenbaki kombinazioa ematen dien. Orduan, hemetik hasten bagara daukagu 1, 2, 3 karbonoan, 4 karbonoan eta 5 karbonoan adarrak. Eta hemendik zenbatzen hasten bagara daukagu 1, 2, 3 karbonoan, 4 karbonoan eta 5 karbonoan. Berdin du non hasten garen, hasiko naiz hemetik. Orduan, kentzen ditugu. Eta orain ikusi behar ditugu zein diren adarrak. Hemen daukagu metil bat, etil bat eta metil bat. Orduan, 2 metil direnez, dimetil ipiniko dugu. Lehenengo idazten dugu etila, alfabetikoki lehenengo dagoenez. Orduan, daukagu etila 4 karbonoan, orduan, 4 etil, 3,5 dimetil, eta orain kate nagusia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbono dira, eta lotura guztiak sinpleak dira. Orduan hau, heptanoa da. Hurrengoan egiten dugu gauza berbera. Lehenengo, zein den kate nagusia ikusi behar dugu. Orduan zenbatzen ditugu karbonoak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Orduan, luzeena hau denez, hau ikusiko hartuko dugu kate nagusi bezala. Eta orain, adarrak zein karbonoan dauden ikusi behar dugu. Hemen ikasten bagara zenbatzen, daukagu 1, 2, 3, 4, 5 karbonoan, 2 adarrak. Eta hemen zenbatzen badugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonoan dira adarrak. Orduan, non hasten gara zenbatzen? Hemetik. Eta orduan, 2 etilak karbono berberan daude denez, ez da ipintzen bakarrik 5, dietil, ipintzen da 5,5, 2 adar direnez, eta orain dietil, eta orain kate nagusi izendatzen dugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 karbono ditu, orduan deka aurrizkia erabiltzen da, eta saturatua denez, dekanoa izango da. Eta azkenik ziklo bat daukagu. Lehenengo ikusi behar dugu zenbat karbono dituen ziklo hau. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono. Orduan, ziklo hexanoa izango da. Eta orain adarrak 2 adar ditu. Zein da lehenengo adarra? Lehenengo adarra, alfabetikoki lehenengo dagoena da. Orduan, kasu honetan, etil izango da. Orduan, etil dagoen karbonoa, lehenengo karbonoa da. Eta orain zenbatzen hasi behar gara, arantza, ala arantza. Arantza zenbatzen badugu, daukagu 1, 2 eta 3 karbonoan, ala, arantza zenbatzen badugu, daukagu 1, 2, 3, 4 eta 5 karbonoan. Orduan zenbatzen dugu, arantza zenbaki kombinazioa txikiagoa delako. Eta hori jakin da, ja, idatzi dugu ziklohexanoaren izena. Lehenengo adarrak, 1 etil, 3 metil. Eta orain, kate nagusia, ziklohexanoa dela. Hau izan da dena, eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindu.